Alex Txikonekin hasitako abenturaren bigarren eguna da gaurkoa. Monte Perdidora igotzea da gure helburua. Pirinioetako hirugarren mendirik altuenera. Lainoak eskatzea hau? Bai, lainoa eta elurra desorientatzeko erraza. Aufa! Otuz, Pirinioetara ligatu aurretik eskalatzeko geldialdi bat egin eta Nerinaldera abiatu ginen. Handik Perdidora igotzen saiatzeko. Traka jarraituta ere ez dago kondiziorik. Amilegiroa baleo, ez genduke ikusiko, bertara aliatu arte. Eroriko gineke. Baina ez genuen zorte handirik izan. Baldintza meteorologikoak ez ziren batere egokiak eta Gorizerako bidean buelta erdia hartu behar izan genuen. Gori. Por encima de 2000 metros, nibla 2 o 3 horas pegada. Ez du sekula olakori ikusi, Bazterrak zuri. Elurra gerata gehiago ez dut bate biablea ikusten. Ez? Zengo da, puntarria? Ni usta dut. Ezin da, hemen alperria. Gaur beste bide batetik saiatuko gara igotzen. Ordesako zelaitik. Elur jauzien arriskua txikiagoa da handik. Astiro, Da kontuz! Heldu ditzol? Hemen broma ditzi, Baina, sarrioz? Gaira. Hauen. Hala ere, kontu handiarekin ibili beharko dugu. Haize ufada bortitzak baitaude iragarrita gaurko. Alex! Harritzeko apetetan hemen dagoen aizea, Lehenengo saiakeran talde handia abiatu ginen, eta horrek asko mantxotu gintuen. Oraingoan berriz, talde txikiagoan irtengo gara. 7 lagun baino ez. Alex Txikon eta haren ohiko bi taldekide, Ignacio eta Txober. Aitzol Doiartzabal mendigidaria eta gure taldeko 3 kide. Zuzendaria Juantxo, kameralaria Jon eta ni neu. Venga, Ortuiako jaia. Epa! Herria! Lepotik gora nola hon hemen jendea, Hau ez da horreza behar, ez? Que se nos cae Ignacio, me cago en... Joder! La madre que les parió! Oso txarra dago! Oso txarra! Nekatuta baino gogotsu gaude. Lortuko aldugu behingoz Monte Perdidoko gailurra zapaltzea, astera goaz. Horetxo, zezatek? Ze panorama ekago? Gogorra izango da aurkoa. Bai? Bai. Zenbat ordu? 10 bat ordu edo. 10 bat ordu, horrek esan edik, Gorizak gaueko, oan goizeko 9 zerri pasi ditu. 10 alden Gorizia? 10. Lehenu, 8 zerri alden nu. Bai. Eta bihar gora? Bihar gora, goizeko 9 edo, martxan. Leheno Txikonek izan dit gaizki pasa garretela, eta parra indit. Hombre! Txikon! Bai? Ez dakit igoko garela, baina ukiko dozula, vamos, aiura estrem, Total. Bai? Atzo pizkatu kigen duen, gaur... Gaur okerro izango da? Bai. Bai? Aizeagatik? Bai, eta luzea, joa luzea. Zenbateko aizek? Goran, 80 egun. 80 Bai. Biharko? Berdin, dago eguerdiko ordu bitan lehio txiki bat, 60 jaisten dara, 60, bai. Nik haitzen ditunen, 21 gradu 0 azpitik, 22 gradu 0 azpitik. Ez dakit, 80 kilometro orduko haizeak eta bar. Nire sentsazioa zen, ez genekiela, nire ez nekiela nora ninduan. Eta orduan, joan aurreko aste hortan, gaizki pasa edo, errespetua noski eta beldur puntua ere nik izan nun. Kontua da beldurrarekin ezin dela inora joan, ez da? Eta orduan era bat jarri ginen, Alex eta bere taldearen eskutan. Nik aste honetan enitun gaugunak pasa, baina behin beraiekin batu nitzanen, era bat lasaitu nitzan. ¿Qué tal, Ignacio? Bien. ¿Cómo lo ve? Bueno. Blanco, ¿no? Yo no me he visto una de estas. Hostia, bitu termometroa, guain ze markatzen dauen? 0 azpitik. Hemen broma gutxi honen. Bai. Hori izoztuta dago, erabat errepide, izoztuta. Hor ikusten den bizutza zikin hori Ja, elurra arrotuta. Elurra haizeak errotutako, ez da? Laino gehiago.
Nerinetik ezin eta Ordesako zelaitik saiatuko gara Gorizera igotzen. Izoztuta egon arren, Soasoko hiltzeetako pasabidea hautatu dugu gora egiteko. Aurreko saiakeran bezala, asmoa Gorizen lo egitea da, biharamunean handik gailurrera abiatzeko. Nafarren zubi parean errepidea moztuta topatu dugu, elur jausi arriskua dela eta 6 orduko ibilbidea behartzuena 10 ordukoa bihurtu da. Ales, bi aldiz izan didazu lasai joateko. Bai. Zerratik? Gaur indarrak gorde behar dugu, Ibon. Bai. Ba, Bueno, hor kontua da, aurreko zen nahi zen mordoa, ales? bai. Erritmoa funtsesko, ez da? Bai, karo, zehazten bagara honan bizi-bizi. Hau ez da... Atzore berdin ikusi zintuan, hartu? Bai, ni beti- Erritmo lasai Bai, bat ni beti mendien eta... Beti atzea pixkat, ez Atxean... da? Ba, atxean, Bai, guztetek eta taldea itxi. Bai, Buru be bai, joaten az, baina... Normal atzekaldean. atzetik. Holan guazenean honan arrisku barik beti atzekaldean. Lasai hau Kontrolatzen dana, atzetik ikusten duzu eta informazio asko dekozu. Atzean, marino lejarreta, bezala. Atxo lan talde handia ginen eta gaur ba hori 6 lagun da 6 lagunen artean hobeto goaz. Bazko bi edo hiru ez direla oso adituan mendian. Horiekin dena taldea poliki eta elkarrekin joatea da gakoa. Nahiz eta batzuk oso ondo ibili, alde egiten badute, gaizki. Orduan, saiatu gara denok elkarrekin joaten eta gauzak alita seguruen egiten. Hor ikusten dan hori, zaneko hor ikusten mendi gainak, hor bizutza, bentizka horrelako bat. Hoi zer da, aizea, ez da? Aixea. Aizeak elurra arrotu duela. Kriston aixea dabil, eh? Ah, Bueno, bueno. han ura balantza da, bera. Lurra, turgatzen dabile da. Kristona, eh? Gaurko eguna arriskuak batipat aizea. Aize bortitza, 1 kilometro orduko tontorrean, perdido tontorrean, da nabarituko dugu Gorizera iristerako guk. Bueno, gu disfrutatzen da, lasai, Bai. lasai, Lasai zatoz, bai? Ba, oso gusta, ni oso gusta. Hombre, zure Da. kotxeko zure irribarra pixka eskatu nau, bai? Zure bihurri kabroi arpegi horrek, barrez. Baina entzun, eskalatzen ibili gineneko aputxo eta agujetateko zuz, ez? Olan karrata deko zuz Pixka, bezuak bai. eta, ez? Atzo Gero, be, gortokatuko tontoka, zego, eskalatzea tokatuko zego garra, ez da? aputxo bat. Bai. Hiru ordu ibili, eta geratu zerbait jatera edo Bai. aldala tira eta tira. Bai. Ez. Ura apurtxo betetan, bai, tarteka hau bada, ez dakizu, ez ustuteko guztiz. Aizeari aurre egiteko nik ez dakit teknikari bada. Hortzak ez dutu, ez da? Hortzak ez dutu, burua makurtu, Burua makurtu, eta segi, tapa inda jarrin ez talita, basurde bezala. eta aurrera. Gaur ere ez da giro. Atzo baino eguraldi txarragoa iragarrita dago. Ez du elurrik egingo, baina haize bolada gogorrak izango ditugu egun guztian. Eguraldiak onera, bihar egingo omen du. Beno, dagoeneko iritsi gara, beko parkinera hemen urrian izan ginen. Gailurra ez tren perdido grabatzen, korrika batean. Hemen zema sentimetroko lurra batu dago, auskalo. Raketak ere jantzi ditugu. Eta han dagoeneko haize ufadak galantak entzuten dira. Uf eta uf. Eta horretik hemen, Arratiako txekorra, Opegon, txikarra baina gogorra. egin dugu jasatitxo bat, bitu nondik gato zen, Bai, ja, bizpairu ordu egin ditugu, honez. Eta momentuz, alez, Bai, hor daukana da, mendimagal horrek eta itxurak, bai. Baina, bueno, egune aurrera joan ala badirudi garbituten doala, baina Bai, ez deko itxura askorik, bueno, beka, nik sufritzen ikusten izaitut pixkat, Bai. Ahora que no nos escucha. ¿Qué tal sales en el monte? Yo me quedo un poco alucinado. Tú has estado con él, en el coche y tal, ¿no? Sí, Y- a ver, yo a Alex le conocía, bueno, de la calle, de algún sarao, Hau nada, espero, y tenía una imagen suya que a todos los sitios deprisa y corriendo, tal. Pues así su vida. Sí, pero luego ahora en el monte, No, estoy alucinando, En el es monte un tío no, súper cambia, tranquilo. Cambia. O sea, se pone las botas y tal y en el monte cambia. Es que estoy alucinado. Cambia. Es una balsa de aceite. Incluso es el más lento de todos, el más tranquilo. Me lo ha dicho 4 veces. Sí. Tranquilo. No, eso es positivo. Cambia. Sí, O sea, la energía que tiene en la ciudad, que no sabe cómo
explotarla aquí se conecta con el monte y en el Everest igual, ¿eh? En el campo base, un bicho. Bien, la verdad ¿Es tan fuerte como dicen? ¿En montaña cuáles son? Hablando con los Sherpas, yo es que arriba no lo he visto, pero hablando con los Sherpas me ha dicho que es el que más tira. Sí, ¿no? Y es gente de la más fuerte del mundo en altura, ¿eh? Y no, es como muy cauto, ¿no? En montaña, ¿no? Sí, por eso sigue yo, después de 20 años haciendo montaña de altura, pues porque no tiene ningún problema en darse la vuelta cuando no... Azkenean mendik gertatuten direzen istripuren neurri handi batean, agian direz faktoreak gure menpez dagozenak, baina bai ebatziek ez, erabaki hartuteko momentu horretan bai aldatu dezakela balantzan alde batera edo bestera, ez? Orduen askotan nire ustez bai mendien hilten zela lasaiago eta karo, mendien energia guztia bideratuten dut horra, saiatuten az neure burua isolatuten eta euneko una horreri dediketan, ez? Zer jendea? Entzun egiten da haizea golkoa. Eta hemen ez da bat ere, Horrez izan edo, laste inpernuko zuloa bai, sartu behar deula? bai, segurazki. Vale, eta inpernuko zulorako ze komeni da? Ondo goaz, momentuan Hori, alduko da. demonioarekin borroketea gogo, ez Hori da? da. Beka, Hori da. Hori da, gurekin. demoratu gabe. Hori da. Ari gara infernuko zulora hurbiltzen, sekulako haize ufadak entzuten hasi gara inguruko mendi tontorretan, eta ez dirudi geldituko direnik. Momentuz, lasai gabiltza, naturaz eta neguko paisaiaz disfrutatzen, Soasoko mailetara heldu aurreko pagadian barrena. Bueno, hemen txabola daukagu, geldialditxo bat ingo dugu Vale, eta... hau alda itzol. Bai, Non gaude, zehatz mehatz? en gradas de Soaso baino 20 minutu ordu erdi lehentxeago. Hemendi kola kabaliora zenbat? 3 bat ordu? 2 ordu tardi, bai. Vale, 2 ordu tardi. Zer behengo dugu? Venga. Venga, barrura. Jode. Txabola, hause txabola. Ja. Zer guztua azalez? Ondo, de puta madre. Isilik zaude, eh? Bai, lasai, gustora. Bai. Bai, normalen nasu zogarritxo lan. Hauen mendien eta pentsetan, gozatzen, josetxo bokadilloa jaten, bera kamara eusten dagoen bitartean. Alez, gaur gure zuzendariaren urte betetzea da. Venga, torrena, venga. Alotza ematen dio, kantatuko dio? Venga. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Juantxo, zorionak beti. Ze polita. Begira, izotza pastarretan azken urteetako negurik elurtsuena izan da, aurtengoa, eta orain hotza sartu da. Une honetan, hemen 5 gradu egongo dira, 0 azpitik, haizerik ez dagoenez, nahiko uri daude, babesean. A ber. Venga, Ortuiako jaia. Epa! Herria! Ameneko izotz. Oh. Nola gauden, Lepotik gora nola hon hemen jendea, Askotan itxaso bat izate dute hemen mendian ere ez dakit. Haize ahuluka. Dagoeneko geure artean hitz egiteko ere, haize gogorra. Dio txikonek, ea orain, armailak pasa, eta koraka baino bidean, ze panoramarekin egiten dugun topo. Gustura goaz, infernuko batean. Ze, Ibon, zemuz goa? Ni ondo? Do, nia guai erigitzen, pizka negatzen hasi nauk, ondo galdiak. Bai, Kriston aldean goak. Bai, Eh? pizka bai. Hemen zein behar da, pixkate bideari segi. Hori da. Bideek etzeo baino. Bi, etzoina azpin ikesan. sentitu nun dagoen gorragoa eta... Ostras, alde handia zio hemen, Bai. Ufa! Jodei.
harrituta edo geratu nintzen beste kontu bat izan zen, zeinen ezberdina den, urratsa zabaltzea. Ia, bigarren joan da, erdian ikatzea. Hoi da proportzioa edo gehiago, pausoro. Zezango izu, iztar erdiraino sartzen, ni zematen ditun. Ordula orde bat ez nuenin, eta hasi nintzen, txandeazke hasi nintzen. Gauza bada, hori, irakurtzea ikustea eta bestea sentitzea. Alde hortatik, aitzolena txapelak entzekoa. Bera aurretik joan zen, hainbat ordutan, han ordeza inguru horietan, zizango izut, belaunetik gora, askotan gerri azpitik, hankatarteraino, sartuz pausoro. Nik segituen eskatu nuen horre txanda. Ibon, badakizu zer? Ontsa esango dotzut. Atxo euskaratzen gabizela, Bai, zuk grigilloakin harrapau ninduzun, bai, eta justo soka eskatu nizun, ez toztezun emon, bai. eta nahoen espero, eta metro bateko repisarretatik bera salto iterakoan, Bai. eta kapuzko etorkatila. Baina, ez que hon erren kasoa zizka deza. Apurbe minutenago. Raketan jarri da, saldrebezka, indarraiteko hemen. Kazatu azminez. Bai, baina, bueno, aguantatzen da. Gauean botekin pixka bat hartu de. Bai, Bendan bat hartzeko edo. bai, hor botikinetik bendatzu bat hartuko dugu. Aizu, Baina, minutuen ator, geratu nahi zarrituta, Zegaz? hasi nahi zenen urratxa zabaltzen, bidea zabaltzen. Hombre, Zer ezberdintasun dagoen. nabaritzen da, Bai, Baina, kristona. harrigarria, Bai. Hombre, lehenengoz joatea edo... Baina hortxe, Aitxole etorri da, arlo handi bat zabaldu dau, da esan dutze, venga, Ignacio hori, gaztea da, 31 urte, sasoitxu dau, handik etorri eta ointxe berezetik, zea. Aizu, nik ja neke pixka sumatzen dut, Bai, Ba, ja... eta hotxak janiten dago, eske, Ba, eta gero motxilan karga asko, bai, Bai, zepe kilo darozuz, 8 bat, edo? Ba, geixi hori, bai, Bai. ze nola jende gutxi etorrean, Karo, materiala dakargu filmaketarako. baldintza gogorretan gauz, bitu horre Bai, izia eta bai. esan dauen, Oraintxe pasadu gradas de Soazo, hemen ja haizea handia dabil, bizutu antzematen da, nekea ere bai, bospasei ordu atera ezkeroztik, eta handik ere ez dauka itxura honegirik. Eta okorrenak geratu ezkero segituan, oztu egiten gara da. Honek ez dauka zerikusirik nik egindako zerrekin. Harritzeko benetan hemen dagoen haizea, Astiro, Da kontuz! Baina, Sarrioz? No, beira. La madre que les parió. Handik mendiak begira zeitxura daukan, Aitzol. Hori dena, haizeak altxateko lurra ez da bainoa. Hor klarijetan sufritu behar diau pixkat, ez da? Bai. Hau segin behar omen da. Haizeari bizkarra eman, eta pasa arte hemen geratu. Keragarriak haize ufadak, Hau bai dela gailurra estrom. Begira nola gauden. Horrelako haize bolara batan gora, askotan goiti berako juteko nahikoa da, ez da? Nahikoa da, bai. Eta guarda, gehiago da. Begira nola gauden. Haize bolara... Hay que llegar a la pared y estaremos más protegidos del viento. Pilla el bastón. ¡Alex! Eso es chute. ¡Alex! Momentu horiek izan ziren oso bizipen fuerteak. Jode, etxe gorra, Hau bai, ez da! Jode! Ez da zer entzute. Bai, betizka latza, Jo, zango irudiak, Ostia, kristonak. Ez que josku naizea... asko.
Klabijatar arte be bai sufridu gendun, Nik esan indarra hola, inoiz ez dut sentitu. Ezintzan aurre egin. Orantxari gara, kola de kabaliora heltzen, orantxe. Haize ufada ikeragarri. Ikeragarrizko zartatekoak ekartzen ditu izan. Ekarri aldi bildurtzekoak. Pared, pero va a estar delicado, Harritzeko apenetan hemen dagoen aizea, Ikusten dut laguna pertsona eraitxe egiten duela, bota egiten duela. Honi ez gindoa zen, eta aizeak zaplasteko bat ematezun. Hartuta, gau, zaplasteko bat mango baligu bezala, berdina, sentsazio iguala. Zutik nola ere ez, eta makurtuta ere indarra hondien bertzan. Aize polada ufada bat, minutu erdi bat, eta gero pixka jaiste zen, eta orduan aurrera. Hor ikusten da. Begira, kola de kabalio izoztua. Esan eta itzolek ez duela inoiz horrela ikusi. Izoztuta. Non daude kalabija? Hortze begorat. Orgonan, baso biurri hau. Bai, aberria, horra zen garen. Han gelditzen gara. Vale. Apur bete da, jan. Venga, vale. Mal dau, mantzo. Bai, astiro. Venga. Darra gorde. ¿Cómo se llama el programa? Si lo sé, no vengo. Hijo. Me cago en... Haizearekin etengabeko borrokan, iritsi gara ibilbideko zatirik korapilotsuenera, Soazoko hiltzeetara. Kranpoiak botetan lotu eta bertan dagoen kateaz baliatuko gara gora egiteko. Vamos con otro. A ver, cagüen, ahora se tiene que poner a... Bueno, momentxe gauz, klabijatan. Zetsu, Eguzki, Ibon, el punto de no retorno. Hau alda. El punto de no retorno. Gora, klabija pasatzen baldin badoguz? Bai, klabija pasako ditugu. Bai, txol. Bai. Txoberra zuge zaurrean. Vale. Ignacio ere igo dadila. Gero lotu bi hauekin eta nik grupoa zarratzen, bale? Hor katea ziok, eta? Bai. Zer, aurrena bat gero beste eta gero beste edo nola? Simultánea. Ez dira beti jugunek. Astiro, Da kontuz! Nei benetako errespetoa, beldurra ez da izango, eragiten ziena klabijin pasabidea zen. Panikilako lotuta joan behar gendula, nola baite lauanketan, bazula eskaladatik puntua da zula, kranpoiekin naiz gehiegi ibili, han eroriko batek badakigu zer suposa lezakeen, orduan, harrekera egiten da horrelako zirrara bat, bera begiratu, eta han amildegia ikusten dizu. Eta nik ikusten dizu, ez dakizena metroko eroriko bat. Ez dio kateik hemen! Katea! Eskuak! Aikak aseguratu ondo. Jon! Hemen ez dau katerik. Espera. Kontu, zea izego larekin. Venga. Une, arriskutsu horietarako edo kritiko horietarako nintzat garrantzitsua da aurreko lana ere bai, han jakin lasai egoten. Gertatu behar dena gertatuko da, gainera. Bai, orduan, saiatu nintzat, lasai jarri, erabat kontzentratu pauso bakoitzean, eta aurrera.
Aupa, Ale! Bai, Makina! Saiatu lurretan jartzen altza, ez izostai. Ondo, Aitzol? Madre que me parió. Hemen broma ditzi, Josetxo, zen musoa? Bueno, acogen auto pixet. Zure hon? Nik, Bueno, vale. urduri. Aitzol, non gaude, ze... Gaude, Klabigen bukaeran, Kladigen bukaeran. bai, ja. Hau pasa eta ekorizia, zea zeukeo, ezta? Bai, ja, Ia ibiltzen, pasetxo. bagarrik, bale? Salina pasau diau. Bai, Hementxe gaude Klabigetan. Aize handia, txarrena pasa deu, eta ja goluntz. Ni oso gustora nago, Aitzol, lasaitasunakin aurre egin dio dalako ni. Nire bildurrak eta nire gauzak, garrantzitsuena hori da. askotan garrantzitsuna hori, ezta? Bai, bai. Eka, aurrera, Baina konfiantzik gabe, sekula konfiantzik ez, ezta? Ez, Zale, mentxe, zer moduz? ondo, Ondo, oso ondo, eman bosteko atiko. Oso ondo, Posik, Oso posik. Badu zerrati batez ere, lasai aurre egin diogulako honi. Oindeko gutxarrena, Bai? zeriko gorrena hemen eukiko dugu. Baina Hemen zer- ez, baina gora miseri- gokoan. Baina arrisko ondina hau zan, ezta? Bai, hori da. Kriston esperientzia, eskerrik asko, Alex. Eza, benetan. Ontxe jakinarazten dizuet, gonbia eta zaudetela, nahi zuen entanok, hori jatortzeko pixu jatea, Bai, ba? Bai. Alex, hau zutako estren da? Bai, gogorra dau, Venga, guazen. Hau ez da horreza, Alex? Cago en Que se nos cae Ignacio, me cago en... Joder, la madre que les parió. Oso txarra dago, oso txarra! Cago en... Me tira el viento. Topi! ¿Qué tal, chofer? Reventado. Lo único que me sobra ahora aquí es el oxígeno. Pero estoy reventado. Es un crack. No, güey. ¿Quién me avisa a mí? No. Bueno, Klabija pasa ditugu, eta hori zen, gaurko lekurik arriskutsuna, konprometituena, ondo, orain pare bat orduko ibilbidea daukagu, Gorizeko aterpetxeraino. Soka kanpotik, Aitzol, Que se nos cae Ignacio, me cago en... soka alde batera, Me duele la cara. De la velocidad del viento y... Cago en... Venga! Ondo! Ondo! Horra. Venga! Venga. Zenbat dugu, Simon? oso gustora, Venga! kriston esperientzia, gogorra baino gustora. Ondo, Jon? Bagoaz... Gorantza... Apurka. Goruntz jarraitzen dugu, baina egoera guztiz jasanezina da. Gorizeko aterpetxetik 800 metro eskasera bakarri gaude, baina haizeak kolpeka, mailuka, bortitz eta gordin astintzen du. Alexek eta Itzolek panorama nola ikusten duten jakin nahi dut, baina elkar ulertzen ere ez da erreza hemen. Animo mutilak,
Hau ez dago erreza, ez? Ez? Ez dago erreza, hau. Zein behar da? Gogor zapaldu? Txirriztatu iten naiz? Pioneta. Igual, bai. Baseuka pat, Bai. Giratu, bai. Baitu, geldi. Ah, Mira, sarrioz. Los sarrioz. mira. Zer? Sarriok. Jarri. Qué fuertes son, ¿eh? Qué maravilla, tío. Pasada, Es una maravilla, están tranquilos. Ah. Horra, Begira non gabiltzan. Begira non gabiltzan. Grabatzen dabil. Arra, gogo baino guztora. No te quedes atrás. Vamos, venga. Vamos, Chopi, dale, bien. Joder. La madre que les parió. Joder, tío. Esto puede conmigo, Joder, benetan, emoten dau. Baina, ja, momentu horretan ja tak gora, ja urtetan gabizela. Ez que ezin zan. Poliki. No te oigo. Oso txarra hau, Voy a hablar con ellos. Atzera! Zu aurretik! ¡Vamos! ¡Venga, Wasser! ¿Nos vamos? Sí! Gozen! ¡Nos vamos! Zore! Bagoa! Oso txarra dago! Oso txarra! Hemen ezin da egon! Wasser! ¡Nos vamos! ¡Que nos vamos! ¡Baja para abajo! ¿Qué dices? ¡Hombre, no! ¡Que no llegamos! Me cago en... ¡No me jodas! ¡Nos bajamos! ¡Es imposible! Ostra, kristona, ez dakit, momentu hau izan zen, urten ziren nire raketak egan, momentu gogorrak, bizigendu zen emetik. Kontrola bagenuen, baino limitera gerturatzen ari ginen. Eta dena seguru zegoen, baino kontuz eta akatsik egin gabe ibiltzeko egoera zen. Dago momentu bat, zoazela apuratzen, esaten dizun arte, ezin da gehiago. Eta momentu ere iritsi zenean, aparte ez den nuela hitz egin beharrik ere, ezin zen hitz egin zegoen haizearekin. Eta keinu bidez, beruntza joan behar ginela esan, eta erabaki horiek azkar hartu behar dira. Kasu horretan min hartu ezkero, hanka bat hautsi edo min hartu ezkero eta ezin jarraitu, hor reskatea ezinezkoa zen. Ez helikopteroa, lurretik ere ordu asko tardatuko zituzten, eta zegoen hotzarekin hipotermia seguro izango zen. Ze, Alex, gaizki, oso gaizki, joder. Disgustuakin, Bai, pena. azteko, baina pena, ze bertan gauz, Bai, baina hortik Zimara daude, kilometro terrika edo... linea horretan bai. Bai. Ezinezkoa, ez da? Aize, bota egin Sí. Asomatu garen momentuan, botan hau. ez daki grabatu dut zuten, baina izea hor zure hauan, ez dakizu tipo Bai, paracaidismo bai. bezala, Bota intzaitu, Bota egin hau. Nire raketak ustute baiet, ez da? Hor daude. Haber daude. Bai, beste batzu ziren. Zu, bota Nire, intzaitu, nire, era, nire. bai. Eta hori izan da justu pixka bat asomatu garenean. Gehiago asomatu garenean oraindik. Zema kilometratuko hori bai. Hor, laro Bai, ez da. tamar, bai, Vale. Bueno, zu leheno esan dezu, punto de no retorno, bai. baina gu retorno indeu. Orain, aurreneko galdera. Seguro gaude, lase gaude, ezta? Bai, Bai. indarragaz hauzi danak, indarragaz, con fuerza, Fuerza. bai, Seguro biok. indartzu hauzie. Son las 6 de la tarde, bien. Vale. Linterna y... Bai, nik ingo Bai, nukena da moverse. orain. Jaitzi orain astiro, bale? Aitzolek Bai. esplikako dotzue. Bai.
Eta gero ja, Etxaldera. ageria heltzen garen ja Aizebako toki batera eta lasaitasunaz bera. Vale, bera esan nahi nuke, orain egin duen guztia, bera esatzera. Bai. Horre esan nahi du dazkaule igual, 8 ordu. Ez, gitxi hau. 3 ordu beraino, bai, gutxienez. Bai, gutxinez. O lau. Lau. Gauerdin aldatuko gehala. Bai. Esan nahi du horrek, ezta? Bai. Gaur 12 orduko, Oso ondo. jardunaldia. Oso ondo. Vale. Pena da, Ibon, Ez. Pena egin ez da. dugu ahal izan dugun guztie, Bai, sakatu bai, dugu eta hor, gaixo, eta... bai. 30 aldiz baino gehiagotan iluna ez perdidola. Eta honetan goriz ere iritsi ere ez ginen egin, eta hala ere gogorren iruditu zait. Eguraldia eta haizeagatik. Iruditu zait, programa hau ikusteko merezi duela ikustea, zeratik da, mendia, negua eta Pirineoak benetan egoera estremora iritsi daitezkela ikusteko aukera ederra. Bai hor, dozer gauza txiki gertatuzkero, okertu ez gero zozer, gauza asko komplikoko zala gutzako, ez? Eta egon ginen, baldintza oso gogorretan. Ezautuek mendia bere egoera estremoenan. Bai. Hemendik, hau baino gehi ezin da, ibili ere. Bueno, bakizu zer, entzun gauz bat. Mendie, ez da bukatuten tontorrean. Ez. Eta tontorra ez da helburue. Tontorren zozenean betetzen duzu uneko 40, gainontzeko uneko 60, bera gauzenean danak. Hombre, Vale. garriro. Horain Así que- zer dan, oan hasi naiz, zuek ulertzen. Bi aldi saiatu geha, perdidola igotzen, Bai. bietan kale. Bai. Zazpi Eta da. ongo hontan gori zera berez, Katu beltza, katu beltza. Momentu horretan ere jakin beda kudeatuten hori, ez? Momentu hori, ez? Ze, karo, urtetan zara, baina hemen beste eszenatoki bat dago. Ni ja behin klabijak, gori zera heltzen gara, eta kilometro terdira egon da distantzia ordutxo bat edo, izango zen hortik. Eta azkenean derrepentean, segundo baten aldatu den jatzu daina, baina horretara aurreatu behar zara, ez? Eta hoin, ostan inbetzen da, hain buelta berzenan dago zendanak, eta txober, azkenean motxila eta tanbe bai pixue, kamera, bateria, ez da izer. Eta horreko eguneko lankargakin baita ere, baina taldea oso ondo joan zen. Jendea zen musuko zezu, hemen, taldekoa lasai, ezta? Bai, Neko ondo. ondo, egoera oso larria ez, baina oso gogorra zen. Oso muturrekoa, ezta? Oso mudurrekoa. Vale. Bai. Nik gutxitan, ibili nezolako haizea egin mendian. Bai, Bai. Zu lasai zabe, orain, lasai beti behar da, baina. Bai. Egoera kontrolpen daukegu, ezta? Kontrolpean dago, badakigu oso berandu iritsiko garela, bera, Vale, pasabide txarra hau pasatzen daunen, ja ibiltzea izango da, izango da, luze. ibiltzea eta izearen alde gainera. Hori da. Jana badaukagu, Ura badaukagu, argia badaukagu. inorrez dago oztuta edo Ez dago. argia badaukagu, Bai. ba, Preokupatzeko ez dago arrazoirik. jatxira hau. Oia, sofrituko dugula ziur baino. Ziur, bai, nekea, ezta? Nekea azalduko dela ziur. Bai, nekea eta ezina eta karga eta... Bai. Eta iristeko gogoa. Vale, venga. Ba, demorari galdu behar, bale? Hau bizarran, Zer? bufa izoztuta. Ikusten? Ikusteko ze Hemen estremoa. ze temperatura dago da? Hemen, 8 zeropetik, aixa. 8 zeropetik. Eta haizetan, geldigatuko bagina, ze sentsazio? 25, Hogeita zero azpiti bai. bai, aixa. Eta hor gatuko gineak txoritxikila bezala, Ordu erdin. ordu erdin, Ordu hilda. erdin, hilda ez, baina hipotermia Hipotermia... sintomek bai. Ahí está. Bai. Alexek esan bezala, bidea ez da gailurrean amaitzen, abia puntuan baizik. Oraindik bide luzea daukagu Nafarren zubiraino, eta gaua bertan da. Hobe dugu bideari lehenbailen ekitea. Zein da plana? Trabesiak eta egitatzeko zuzenean zintziri jetxeko gara. Rapelen bat? Deskuelgatutik, bai. Rapelantzeko gara. Nire sekulan dut egin rapel bat, Zuk imarezu soka hartu horrela, eta nik zu jetxeko zaitu, eta zuk ibili atzeraka. Ibili atzerako. Lasai. Eta poliki jetxeko zaitu. Vale. Zenbat metroko rapela da? Ba, hogei, Aitzo? 25 edukiko ditu. 25 metro? Bai. Lasai hon. Bai, lasai nago. Bai, hau da guz 100% seguro. Venga. Banatu hankak, separauz, hori da. Apai. Eta zerrati da seguruago zintzilikatzea horrela jistea, trabesian baino. Trabesia beti erorketa bat arriskutsuago da. Bai? Hemen zuzenean zindu egon erorketetarik, txitxili dalako. Vale. Hau seguruago iritu zaizu, Bai, ezta? zuzen beti egot izaten da. Vale. Zeiterdik, beste 3 ordu laurdeneko Argitasuna daukeu. argitasuna daukeu, eh? Bai. Vale, Josetxo, zeure txanda? Sekulen dezu alakoik? Ez.
Ezagutzen duzun rape bakarra... Zapua. Zapua jateko, ez da? Rapela asterakoan, bueno, buruarekin bueltardi hartu, eta amildegia, eta amildegitik bera, utxunea eta utxa ikusterakoan horrepeti sortzen du sabelean alako zerbait, ez da? Gogoan dut, nire aurretik gure zuzendaria, Josetxo, joan txala, eta ni saiatu nintzala berari patxada transmititzen esan ez. Lasai, Josetxo, begira zenekin zaude, itzolekin, alex hor dago, sokak ondo daude, lasai, utziz dago, etxeko sofan bezala. Ni saiatzen nintzen itxura hori emanez. Josetxo jetxi zenean, geho ni joan nintzenean. Azkenen, guretzako ere, sentsazio oso berriak dira. Horiek, mendian, neguan, temperaturoetan, haizoietan hor rapel bat egitea, ez da gaur hemen, ez dakiz hormatan rapel bat egitea, ez da. Lasai zaude? Bueno, ez. Bueno, lasaitu. Eron lasai, hartu bi hor nazaldi. Ez da biluko... Hor emango izu, atzea jote zanen, impresio pixkat emango izu. Zuk eskatu bakarrik, hankak ondo jartzen. Vale. Hankak ondo jartzen. Eratik pixkat... Bai, pixkat eta banatuta, hori da. Eta begira ikusi ezu jo nola jetxia. Venga. Vale, venga, lasai. Arnesak heldu. Altza burua, altza burua. Lasai. Venga, oso ondo. Venga. Venga, hanka banatuta oso ondo. Venga, lasai. Las manos sueltas, no agarres la cuerda. Suelta la cuerda del arnés. Las manos abiertas. ¡Ay! Alurra hau benetako estrema bizitzen gaur, Esagolik, Bai. Askotan topatu duzu? Perdido horrela? Sekula ez. Sekula ez? Hau da, saiakerak gogorren egin dudan. Bai, Eta 30 bat aldiz hilego nintzen. 30 aldiz igozea perdidora eta hau saiakerari gogorren, ez da? Bai. Katen pasabidea da, begira nola gabiltzan, ja bukaera da nahiko segurua, baina gaua gainean dugu eta hemendik Lemanen martxa egitea izango da honena. Begira. Aztona garria sekatu. Garria dek, begira. Aitor hemen ibontxan da. Ez dut heldu den, haiek. La situación es un poco complicada. Andamos ahora de camino a buscar a la gente que iba al refugio de Goriz. No, escucha. Goriz. Van a avisar a la Guardia Civil. Alex, Bai. zer diozu? Joder, ezin izan da, baina bitu, zoragarri da. Bitu zelako argia dekogun. Bitu, urten garenean aragora. Bai. Bitu, ora, trepe ikusten duzu non zegoen. Bai. Eta nora iritsi gara? Han, eskerretara. Gutxi geratzen zegoen, ez da? Gitzi, kilometro bat. Claro. Gu hortik eta egin borri igo eta gero eskubita hartu, ez da? Bai. Baina okerrena geratzen zen. Bai, ez da posible izan dakito. Jode, baina, ipetzetan hauen, ingo gendula. Ere, bai, Jode, ja, kriston posa. Ja. Esan dutxut hor, erditxantzetan, ez? Justo de no retorno, ja. Bai. Ja, bertan egon da, ez gintzeza buelta mongo. Hau, zuk ez da egin ikusi esun. Aitzol, bota egin du. Joder, Bota baina horrela, buf, zerraldo bota Nire du. raketa bitu zenen urten diren, Bai. Ez da zuk ikusi Bai. Nik sekuentzia oso garbi daukat. Aitzol zijoan aurretik, eta behin muñoazpi hori libratu genunen, eta nolabait atera ginenean, hola, raso garbi batera, gura izan zen aiz erauntxi bateko bat, Alexen raketak airean eraman zituena, eta Aitzol, oraindik ere begien bistan daukat, Aitzol trapua bezala horrela bote egin zuen. Eta biek begiratu bakar batekin, ez dakit zenek, Alexek Aitzoli edo Aitzolek Alexi, keinu bat egin zion, eta buelta erdia, baina horrela buelta erdia. Eta buelta erdia hartu, eta biak berak hasi ziren. Eta nik esan, zer da hemen? Bera jetxi behar da, 8 metrotara egon da. Hain garbi ikusi zuten, haiek biek, Bueno, ez dago zalantzarik, erabakia hori izana.
segidan dakizu, hor mendian eta gabiltzenok segiduen dakizu, tak keinu batekin eta tak buelta hartu. Ez genduen ez da esan ez da gero behan apurtxote aizea baratu zenean, bueno, edo babesean egon gintzen zenean, hobeto esan da, aizea esan gelditu behin, ez? Giro honekin, bihar perdidora abiatzea, ez da zoratuta, ez da? Ez da? Parre egiten du. Bueno, ez que gaur, ze metortu izango nintzazkenean, amari? Bai. Jo, Ordezako bailara zoragarri honetan, bueno, bera goaz. Pena asegia esan, Gorizko aterpea hortxe gertu geneukalako, baina ezin denean, ezin da begira, zea izango nire beranan goran. Zinezkoa, erabat ezinezkoa. Nik egia esan, enun uste, buelta erdia hartu behar genunik. Nire lehenbiziko reakzioa izan zen, ne jarraitu nahi nun. Behar bada, hori da zuhurtzigabekeriagatik eta ez ezagutzagatik. Hori itsasoan askotan gertatzen da. Gutxien ibilidan jendeak ez du arriskua ikusten. Bai, eta behar bada niri hori han gertatu hitzaidan. Honek, antza handia dauka itsasoarekin, konbentzitu nago, Haize kontuak eta bar da, hone haize alde, aprobetxatuko du. Begira. Venga. Nik uste dut itsasoa eta mendiak antzekotasun handia dituztela, Bat da, natura pasatia, salbaia, medio osoko ordina, gupidari gabea, bai, behar bada gizakiok han bere gordintasun guztia erakusten duenean itsasoak edo mendiak lekuz kanpo gaude, eta alde hortatik antzekotasunak handiak dira, ez da? Hemen guk itsasoari beti entzun dugu. Beldurra inoiz ez, errespetua beti. Eta zalantza badago, zalantza berak argitzen du, buelta erdia eman behar da. Ni neu momentu batzutan pentsetan nauen pasako gintzezala, baina hori ja ikusterakoan esan nauen, ezinezkoa, gailurra estrema. Atarako genduen gailurra estreneko banderola, ez dakit Josetzoko edo Ibonek eraman da, urtengo gintzezan ega banderolakin eta guzti, ez? Da gero ez dakit, zoritzarrez, taianen atzeka aldean, ez dakit irudia aldetik benetan gogortasun hori emoten dauen, baina askotan beti galduten dau, ez? Egon bezara bertan jakiteko zelan egon ginen, ez? Baina benetan gogorra izan zala. Zalantzari gabe gogorra. Haizeak ez du geldiunerik eta ordu asko geratzen zaizkigu oraindik Nafarren zubira. Iluntzear da, eta gure lankideek ez dute gure berririk. Denbora konturatu gabe pasa zaigu, eta ahaztu egin zaigu honi gaudela esateko deitzea. A ver, aquí Goriz en pruebas. ¿Algún equipo me copia? Aitzol, te escucha. Goriz. Ez dut entzuten, haiek. Guk aiei bai, haiek guri ez. No escucha Dios. Goriz, ¿nos recibís cambio? ¿De quién es? Hori Pedro da. Adelante el equipo que llama Goriz. Hola, Pedro. Estamos bien, cambio. Igual quiero que... Ahora han avisado a la Guardia Civil. Menuda movida, como habéis de la Guardia Civil. Bueno, así nos bajan. Es que, claro, esateko ondo gauzela, gualkiak hartu duguz lehen, nerinetik. Oin ez dire Gorizekoak entzuten duguz guk eta beraiek guri ez. Claro. Orduen kaskatu aldire, claro. Ditu zango... Bueno, ni saiatuko nahi zebitazen gure taldekoei. Vale. Gu nik uste eta aukeran behan dutxo saiatu ginela, beraiekin harremanetan jartzen, Nola, bueno, gure burua ikusi gendu honik eta arriskuik gabe, baino besteak Gorizekoak eta batez ere, bueno, taldeko gainerako jendea, gerora enteatu gara, urduri zebilela, eta gerora bakarren batek ere, herrita pixkatin dugu. Lehenago deitu behar genula ginez. Aitor hemen ibontxan da, ez zuten aldezu? Aitor, hemen Goriz. Bai, bono motz, oso estaldura txarraziok eta. Dana ondo, ez? Ondo zarete. Danok honi gaude, eta Puente de los Navarrosetik 3 bat ordura. Oso behando aliatuko gaituk, goizeko 3:00 aldean. Mesedez pare bako txekin etorri, txanda. A las 10 menos cuarto, 9:45, te volvemos a llamar. Vale, venga, txanda eta moztu. Une horretatik, hondik
3 orduko bidea geneukan. Eta, bueno, lasen nik han goran buelta hartu genuen pentsatu nuen. Eta ze arraio egin berrote dugu. Hemen pare bat kanpinen dago eta leku babestu batenetan gaua pasa. Eta ez, ibiliz. Eta 5 orduko gau ibilera bazan. Bueno, la situación es un poco complicada, son las 11:30 y andamos ahora de camino a buscar a la gente que iba al refugio de Goriz. La verdad es que el tiempo, yo supongo, porque tampoco hemos podido terminar de saber exactamente lo que ha pasado, ahora lo sabremos. La suerte es que han llegado bien, que están todos bien, pero el tiempo, yo creo que la inclemencia del tiempo es lo que ha hecho que se dieran la vuelta y no pudieran llegar al refugio, al igual que ayer. Sí que darse la vuelta a veces es la mejor opción, igual un poquito tarde para mi forma de ver, pero bueno, es la opción más acertada. Darse la vuelta porque el helicóptero, días malos, días de viento, días de nieve, el helicóptero lógicamente no puede volar. Bueno, orduan guardia zibilaztek etorriko gure bila, ezta? Zure bila igual etorriko da, Behin etorri ziren, nintzera. Guardia zibilak? Bai, egin duen saltu eoliko batetik Lemoara? Malagan. Bai, eta? Bai. Eta? Da, jarri gendun ibilbide bat lehenengo zare sozialetatik, Bai, Dario Barrio, Bai, eta? da gero guk ere bideo bat eta montatu genduna. Eta zintuzten Zatik eta 3 hilabetetara, Bai? laukotxe etxepean. No fastidies. Con un exhorto penal. Bai, Malagako juzgadutik. Eta nola libratu zine? Da ni nengoen eskalatzen, dauzeko baten. Ales. Guardia zibila etorri ala zeure bila? Ze hostia indozu, lau kotxe guardia zibilanak zure etxean. Ba, izkirrak ez dale egon zure ama. Eta? Bai, galetu doztia bera letzikon ezagutzen dotan. Eta zanotxe baietz. Bueno. Egu egon duen epaiketa eta dana. Eta Jode, justo... epaitu izan zinean orduan, Bai, geza oskuen... Guez ginela izin. Eta libre geratu zinean. Aerogeneradora apurtu gendu zenak, eta bat, zekaro, egon zena atea apurtuta. Postu baitzuten horregetik gu sartu ginen, eta salto egin gendun. Bueno, bagoaz. La pradera zen da, leheno gatu gantokila, Bai, goran, bai. Janeke pixkate bai, Bai, ordu asko. Jode, ordu gila... Ba, 12 orduan, 14 bat orduko buelta. Bai. Eston kilometro pila, tensillua zeak. Urpixkat eman goiak itzol, hemen... Bai, Ez. Ostri. Hau barrio ez dela zer. Garriadek. Bira. Hau barru sartzen bat zein gotea? Ordu bete bai, baina asko irago. Igual ez du mezik ez da? Ez gintxiko ari. Garria mezik. Kristone garria sekati. Hau de garria. Kristone garria sekati. Bueno, aldatu gaituk! Ez nina iban oleno. Bueno, Aitzor, gustora ez da? Bai, pozi. Azkenen 14 ordu, ibiltzen, Bai. 14 ordutik gora eta... Parizearra. Ondo. Posten hau, Ondo fotos gaiz. Garrantzitsua da etxera botatzea gaiura baino, gehiago bali edo bizitzak. Tontorra baino. Chober, ¿qué? Tú eres más de roca que de eso, ¿no? Bueno, roca, el frío poco. Bueno. Oye, encantado, Igualmente, Vale, un placer. Voy, Ignacio. Yo, José, Chu y tú, unos máquinas, tío. ¿Sí, te ha parecido? ¿Cómo no habéis estado nunca en ese entorno y habéis estado disfrutando hoy? La hostia. Pues yo he disfrutado de lo lindo, en serio. La próxima. Venga. Venga, chicos. Sale. Bai. Bueno, me zarkaba. Ederto pasatu gu, Oso ondo. Eldurtu zara, goiera purbe bai. Aizea gondanean. Bera, nahezu, etorri aurretik beldurra handia neukan. Etorri aurretik aurreko astetan da, ninoan joa eta hau da. Eta bil naiz, benetan, lasai da gustora. Aluzinatu dut, ze aize. Kristo. Zuk horrelako ikusiko zeritu. Nik, Aspaldi bai. daroat aspaldi... Alakorik. Alakotan egon barik, Dekotori arantzea, ez aiegau izan agorizera, Hor kilometro batera egonda, Bueno, katu beltz, bikatu beltz. Ni pena, Bai. zurekin kanpin dendan, lo inez izan da. Bai. Bueno, dana ez da egingo gure lehenbiziko Hori da, bueltatuko gara. espedizioan.
placer bat, izan da zu ezautzea, baldaki zer, Zer, lasai. Bai, ze Zer? tipo lasaia, benetan, eta gustagarria. Hau da benetako alentzikon. Bueno, jauna, segi ondo, oztu gabe, Bai, Bakoitza bere kotxera eta etxera. Bai, oso gustora pasatu dut, lan talde oso txukuna, oso posik, oso jente gatorra, danak benetan, bihotz-bihotzez, beraiei eskerrak emotea, oso txintxo hil direzela. Beno, beste baten izango da. Begi itxukoa joango nitzakeni, ales txikonekin edo itzolekin mendira. Eta gehiago esango dizut. Kotxen goazela, gonpidapena egin zidan Himalaiara joateko. Eta nik gazteagotan, 20 urterekin da, izan nolako, bai, tentaldiren bat edo, bai, mundu horrek erakartzen ninduen, baina azken aldian ez. Eta orain, hau probatuta gero, bai, hoixe joango nitzake ba, hoixe joango nitzakela. Batez ere nire burua gustua eta lasai ikusi dalako. Gustua bil naizelako. Justo dekogu liburu hau, bizita liburua, da Ibone Botauskun orain gogoratuten momentu horiek ez. Hore bat da, Ales, da txikondarren etxean egon izana, eta batez ere bezarkada bero bat Doloresentzat ez, gure amantzako laster arte, familia, ondo izan. Momentu politak hemen egon ginenean da egun horietan. Gustora egingo benduke beste saiakera bat Ibonekin, baina perdidora ez, beste nonora. Bueno, perdidora saiatik ez, erronka bukatuten ez. Hitza hartu diot Alexi, ez dakit nora, Himalaiara, Andeetara edo Gorbeara, baina berriro ere gustora joango nintzateke beraiekin mendira. Bi egun eder, hitzaren adirarik zabalenean pasa ditugu elkarrekin mendian, eta Pirinioetako negu bihozgabea ezagutu dugu, baina ezagutu, benetan elkar ezagutu dugu. Mendiak berriro ere gure benetako tamaina eta dimentsioaren berri eman baitigu.